Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong! Donkey Kong! Donkey Kong! Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong heroia, eio, Donkey Kong gora gora, hemen dator banana zerta. Ziztu bizian! Mundu guztia astolatuta dabil kontu honekin. Gustura zaude Kongo-Bongo karaoke itsas bidaiara joateko, Kandi? Kongo naiz pa, hilabeteak daramatzat honen zain. Ez dut gogoratzen azkena noiz eduki zintudan niretzat bakarrik. Tira, Kandi, ni zurea naiz egunaren 24 orduetan. Bai, kristalezko kokoa zaintzen zaudenean kenduta edo ispiluari begira. Ez da horren besterako, Kandi. Begira, hemen aukazu orain. Eta arratsalde osoa daukagu guretzat. Akintzen aldidazu lastana, tira zatozona eta emaidazu musu bat. Tira, ez da musuka eta txutxukaritzeko garaia. Kranki? Badakizu zer egin behar duzu. Baina nik? Ez dago bainarik, zatoz ziztuan nire etxera. Orain, larrialdia da. Sentitzen dut, Kandi, ulertzen duzu, ezta? Ez nola ba, Kandi, mesedez, nire egin beharra da Kongo-Bongoko agintari izango banaiz. Berehala itzuliko naiz. Bota pare berri egingo dut klumpen larruarekin. Bagoneta azkarrena ekartzera joan da eta berandu dator. Behar bada, nahastu egin ditu erlojuaren orratz handia eta orratz txikia. Nik ere nahastu egiten ditut. Badakit zuretzat ordu ematea, gainerako gauza gehienak bezala, Kruxa. Zein egunetan bizi garen esatea bezain zaila dela. Astu artea? Igaldea? Badakit klump zokormazoa dela, baina zu, Kruxa, zuk marka guztiak hausten dituzu. Gelditu! Zokormazoa! Kalteen parte zehatza nahi dut! Urradura batzuk, pare bat ezkata galduta, sekulako koskorra buruan... Kruxarena ez, zozoa, nire bagonetarena! Ongi, baldakizu zenbat kostatu zaidan bagoneta aurkitzea, zokormazoa! Eta ikusten dudanez, lanak dituzu menderatzen ere. Bai, eskerrak balazta hona dauzkan! Pasatu zait, zorabiotxo bat izan da, losai, adi nagoen zuten. Okerrezpanago, maiestate, plan bikain bat aritu zarete lantzen Kongo-Bongo berorren errotuletara makurtzeko, ez da? Kontu zer diozun gero, Alegia, belaunetara makurtzeko, jarraitzea nahi aldu gorentasunak. Bai, noski, zehaztasunak nahi ditut axola ez badizu. Alderantziz, ene jauna. Tira, pozarren hartzen dut aldaketa hau. Ze agur klase maritsua da hori. Alarma faltsua? Kristalezko kokoa salbu dagoela esan nahi duzu? Krokopuz estabilela atzetik? Kokoa zaintzea zure ardura da, Donkey Kong. Zu Kongo-Bongoko agintari egiteko ahalmena dauka. Egun hori iritsi arte, gauta egun zaindu behar duzu kokoa. Ongi, enaiz urruti ibiliko, baina mesedez, Kranki, beste alarma faltsurik ez. Ezin badituzu suntxitu, bat egin eurekin. Eta gero, suntxitu, hori da nik beti esaten dudana. Ez dakizu zein interesgarria den niretzat, ian neroni bezain azkarra den norbait edukitzea solaskide.
Ziur nago zu nire plan berriaren bikaintasunaz jabetzeko gai zarela. Ez, Candyren klona ez! Azkena erabili genuenean sekulako porrota izan zen. Aldaketa batzuk egin dizkiote. Goazen txangoa egitera handikote. Ikusten, amu perfektua Donkey Kongentzat. Goazen txangoa egitera handikote. Goazen txangoa egitera handikote. Nire vagoneta azkarrenera erakarriko du eta balastarik gabe lasterketan ibiliko da Kongo-Bongo inguruan. Nik indarrez sartu eta kristalezko kokoa eskuratu bitartean. Ona! Ona? Itzela nahi baduzu, baina zure planeta legin guztiak bezala, ez da erabateko eta guztizko garaipena lortzeko besteko makurra, ez da gutxiagorik ere. Funtsikabeko hipotesia baino ez, ziur nago. Aski da, beste hitz bat eta nirekin konpondu beharko duzu. Atzera oldarkor mutantea, hipotetikoki ari da. Tira, beno, horrela ari bada, hipotetikoki. Horrek ez du kalterik egiten, nik dakidala horrek ez dio inori minik egiten. Ekarri amua, Klump! Bai, jauna! Krokoputz jaun handia. Goazen txangoa egitera handikote. Pazientzia alastana. Ondo ziurtatu egin nahi dut Donkey Kongen azken bidaia izango dela. Badator izakia. Entzun dut, badator Donkey Kong. Dena prest? Dena zarduratu naiz, Klump generala. Bai, noski, klona bere lekuan, balastak izorratuta, argia keinuka. Argia keinuka? Ze arraio da hau? Esan dizut, dena zarduratu naizela. Bizkor eskutatu! Ara, ematen du Donkey Kong uzkurtu egin dela. Ala jaina, Candy! Ezin dut sinetxi Krokoputzi vagoneta lapurtu diozula. Goazen txangoa egitera handikote. Itzela! Zer diozu, Dixie? Ondo zaude, Candy? Ahotsa raroa daukazu? Tximino nanoiek dena izorratuko digute, nola zeta! Korri, Dixie! Ez itxaron itzuli! Nik beldurtzea baino nuen nahi. Baina etzenuen espero vagoneta hartuko zutenik. Ez babalorea. Zer esan behar diot orain Krokoputzi? Bere plana pikutara bidali duzula. Baina nirea ez duzu izorratu. Donkey Kong! Begira honi! Candy! Zer dabil Didi eta Dixirekin pasiaran? Eta itsas bidaia zer? Goazen txangoa, goazen txangoa, goazen txangoa, handikotea egitera. Antzeman diot bai, zerbait arraroa zuela. Horrek bakarrik ez, baita vagonetak ere, ez dauka balastarik, vagoneta zuro batean moaz! Nire plana pikutara bidali duzula? Tira, nik enuke horrela esango, baina beste guztiek bai. Orain nola lapurtu behar dut kristalezko kokoa eta nola erabiliaren almena nire nagusitasun aldarrikatzeko Kongo-Bongo uartean. Alferrik zabiltza. Zer esan duzu? Ez duzula sekula lortuko. Atsegin dut gaizkia, ozen otxukatu egingo nuke, baina pozgarria plan makurrak asmatu eta lantzea.
Begira inozo txatxuei, ez die baterea sola. Utxien espero dutenean erasoko diet. Bai, eraso! Ez tarritzekoa zure plana gaizki ateratzea. Gaizkia maitatu behar duzu. Nire bihotza oso beltza da. Makurra izan behar da. Lagunek, decepzioa har dezaten! Ba! Begira zezenak barreratik ikusten dituztenei. Gaizkiarekin konpromesu hartzea hain da handia. Atsegin dut gaizkia, oso gogoko, atsegin dut gaizkia! Gaizkia! Zure plan errena salbatu dut nire eukitu berezia erantziz. Lehergarri bat erantzi diot vagonetari. Vagoneta geratzen bada? Bum! Geratzen bada. Bum! Hobeto esan da zer egingo du. Bum! Baina Donkey Kong ez doa eta vagonetan. Bitximino kume horiek bakarrik. Oraindik ere ez duzu ikusten nire ideiaren bikaintasuna, eh? Tira berdin dio. Guazen nire kokoaren bila, Klump. Zure kokoa? Ahaztu duzu, ala, zergatik deitzen didaten birrintzailea? Tira, entzun diozu, Klump. Lagundu bere kokoa ebasten. Tira, hor geratu da Kandi, edo dena delakoa. Aizu, Didi, begira! Zertakin ari den gauza hau. Orain utziozu horri. Vagoneta geratzeko modua aurkitu behar dugu. Egiten dugun azkena bada ere. Ara nor dagoen hemen. Kandi! Bukatu alduzu larrialdiarekin. Alarma faltsua izan da. Zer diozu, itxasbidaia galdu dudala alarma faltsu batengatik? Agian oraindik joan gintezke, baina behar bada ezin duzu. Bukatu alduzu ibilaldia Didirekin eta Dixirekin. Zertaz ari zara baina? Axola duena da, elkarrekin gaudela eta ezer kezkaituela sakabanatuko. Banekien bai hemen aurkituko zintuztedala. Tranki, nahikoa da egunean alarma faltsu bat. Bi krokodilo potzolo dauzkat atariko atean, alarma faltsua iruditzen zaizu? Egiatan ari da, joan beharra daukat. Nik ere bai. Kendu zuen atzaparra kristalezko kokotik narrastin azkanteak. Oh, laguntza eske irten zarela, baietz. Ahaztu kontuak orain, Donkey Kong hemen izango da laster. Oh, nire kalkuluen arabera, zehatz-mehatz esan da, 4, 3, 2, 1... Banana sarta! Kendu zuen atzaparrak kristalezko kokotik narrastin azkanteak! Oh, tamalgarria da ba, une preziatu hauek alferrik altzea, ukabilak astindu eta guri eraso nahian. Zuen lagunak vagoneta zoro batean biraka dabiltzan bitartean. Balastarik gabe. Didi, Dixi, vagonetak gerarazi behar dut! Ez zobe duzu horrelakorik ez egin, lehergailu bat dago vagonetan eta geratzen baduzu. Damba. Damba? Damba! Ikusten, Klump, dena ondo planeatuta daukat nik, baita azkenengo xehetasuneraino ere. Baina ez zenuen uste kokoa eramango zuenik, ezetz, babalorea! Ara nor dagoen hemen? Niri isiltzekorik ezkero, Donkey Kong. Jakin daiteke zertan ari zaren? Vagoneta datorren entzuten. Didi eta Dixi arriskulatzean daude. Zu zeu ere alaxe zaude ba? Bai, agindutakoa emango dizut, Ez diot horregatik, badator vagoneta! Donkey Kong, alde hortik! Neuk hartuko dut, Donkey Kong! Neuk hartuko dut! Gara geratu! Ez geratu! Nola ez
ez geratzeko gero. Geratzen badira, danba! Zer? Oh, lehergailua? Lehergailua, danba! Danba? Oh, kontuz! Aizu, ez alduzu hobe trenbidetik ateratzea. Eman kristalesko kokoa muturzikinak! Zuri? Gutxiagok egin behar dizu onkaikua! Lehergailu bat dago zuen vagonetan! Eta pipa balore zuenean! Didi, egia da! Keinuka ari den gauza hau? Lehergailua da! Ez ditugu garaiz harrapatuko, Donkey Kong. Ez dutu, Kandi, eta utzi niri! Banana zata! Hau alabearraren jukotria gaiztoa. Kruxa, aurpegi biko musker iruzurti horrek. Nire postutik endu nau, ni krokoputz handia. Musker denetan iruzurtiena eta angerrena. Nire zorigaitzarekin gozatzera itzuliko da. Kristalesko kokoa daukanak gobernatzen du Kongo Bongo. Alferrik ibiliko da Kruxa. Kokoa nire esku badago. Itzuli nire kokoa! Almendun bola gutiziatua. Esku-eskueran daukat. Gerazazue vagoneta oraintxe bertan! Zuek, vagoneta! Lehergailua, geratu, danba! Geratuta, danba! Hor nordoa zen, Donkey Kong! Magoaz txikiak! Fora, non dago Dixie? Hemen, Didi! Kokoa salbatu duzu! Behon deizula, Dixie! Didi! Aha, jarraitu kokoari! Kakazarra galdu egin ditugu berriro! Eta krokopuz zer, lehergailuak estanda egiten badu! Etzazune garrik egin, ordezkagarria da, kokoa ez ordea. Krokopuz! Lehergailua! Ha! Zer esaten didazue orain zuen errege sasiakintxuaren planaz? Kruxa da sasiakintxua, ez ni. Onartzen dut nire plana pixka bat gaizki atera dela. Hau da oso gaizki, ongi etorri klubera! Hala ere, ez didazu ukatuko krokoputzen plantxatxuaren aldean makurra eta zatela zela. Zatela? Ha! Ez dakizu ondo hitz egiten ere eta tontolapikoa. Gelditu! Ez! Jarraitu! Non zaude, Donkey Kong? Zergatik atera gara kanpora? Blusterren eragoaz. Blusterrenera? Eta Didi zer? Erraile kanpora ekarriko dute lehenako edo geroago. Eta gu prest egongo gara, hala espero dut. Aurrena kokoa. Cranky! Jaurti ozu, Dixie! Hartu! Kokoa! Cranky! Irten trenbidetik! Sentitzen dut, Cranky! Ez daukagu geratzeko astirik! Zaindu ondo kokoa! Mil esker. Ia iritsi gara Blusterrenera. Orain ulertu dut ze asmo duzun, Donkey Kong. Ez da erraza izango, Kandi, baina Didi salbatzeko modu bakarra da. Norbaitek esango aldit zein den! Ez daukagu betarik, Dixie. Fida zaitez Donkey Kongekin. Eta Kandirekin. Agudo, aldatu norabidea, basera goaz. Lagundu! Bada garaia frogadeza da nire talentu harrigarri eta apartaren bikaintasuna guztien aurrean. Eta bere biziko plan berria burutuko dut, ondorengo helburuak erdiesteko. Bat, kristalesko koko eskuratu. Bi, tximino berri lapiko ez libratu. Hiru, mundua inbaditu. Eta krokoput salbatu txiki egitetik? Eta krokopuz salbatu txiki egitetik. Ai! Zer, Kruxa, zer egin behar dugu? Gaur, asto artea, alda. Oi... Une ederra aukeratu duzu berriro tontotzeko zokor mazokaikoa! Bai, benetan? Bai,
Ongi etorri berriro gure artera, soldadua! Zaren zain zaude, ea krokopus salbatzera! Ai, ondartzarakoaz, han bukatzen daten bidea. Ondarretan sartzen bagara. Bapatean geratuko gara. Ez etxi, txikito! Gozoa jarriko da Blusterup helikopteroa hartu diogulako! Baitan neu ere amiltzen bagara. Urbildu geizeago, Donkey Kong! Itzuli! Enazazue hemen utzi! Sentitzen dut, Krokoputz, ez dago lekurik! Orduan argi dago. Badakit nola bukatuko dudan. Damba! Eta, nik usten alduzu, ez da lehertu! Ez daba lehertu. Zure aparteko talentu eta guzti. Ez daukazu lehertuko den ergailua egiteko aina buru. Utsa daukazu! Bazen, zozoa eta sokormazoa. Entzun, Kandi. Badakit itsasbidaia huts egin dugula eta badirudi ezin garela elkarrekin egon nik alde egiten baitut beti. Denak zure beharrean daude, buruzagia izango zara. Gogorra da niretzat zain egotea, bigarrena izatea.